Arratzaldeon Jaun Andreok, gaurkoan Barakaldoko Lasesarre futbol zelaitik ari gatzaizkizue zuzenean Barakaldoren eta Bilbao Atletiken arteko partida izango dugu ikusgai. Joseba Etxeberriaren mutilak bolada ezin hobean datoz. Ez dute porrota ezagutzen azken 14 partidetan eta Laredoren aurka jokaturikoan nagusitasun handiz gailendu ziren. Barakaldo kaldi sila labiziko partida du. Eskerraldekoek garaipena derrigor behar dute azken partidatara bizirik irauteko eta horretarako honako 11 hau zelairatuko du Javi Luazezek. Atean Rabanillo, lauko lerroan Estrada, Gandara, Pikon eta Etxeberria. Euskarri lanetan Santana eta Ribeiro, aurreko lerroan Segin, Pitu, Donzel eta Urkitza. Eta aurreri lanetan Inbongo izango du Busturiakoak. Aulkian Oleaga, Txaber, Carles Marc, Gerre, Obolski, Aparizio, Goñi eta Lander Martin egongo dira. Bilbao Atletiki dagokionez, atean Anderriru izango du Joseba Etxeberriak. Lauko lerroan Imanol, Jaso, Luengo eta Álvaro Núñez. Euskarri lanetan Diarra eta Beñat Prados, aurretik Serrano, Taskon eta Juan Artola, eta aurrerei lanetan Juen Urain izango du Elgoibarkoak. Aulkian Kanpo, Kortazar, Bernaola, Victor, Bake eta Guruzeta egongo dira. Epaile lanetan gaurkoan Aragoiko Armando Ramo Andres epailea. Dagoeneko hortxe dituzue 22 protagonistak. Berdegunean kokaturik Pikon eta Luengo kapitainak epaiarekin hizketan dira. Partida hasteko minutu gutxi geratzen zaizkigu Jaun Andreok. Gogoratu dezagun lehen itxulian erraztasun handiz gailendu zela Bilbao Athletic Lezaman. Lehoikumeak 3 eta huts gailendu ziren Lezaman. Barakaldo 10. postuan da 11 punturekin eta esan bezala garaipena ezinbestekoa du. Jaitsirako playoffak jokatu nahi ezpaditu gauzak oso zail ditu eskerraldeko taldeak. Gaurkoan garaipena beharrezkoa dute, derrigortua daude gaurkoan 3 puntuak etxean geratzera. Hortxe iruditain Juen Urain aurrelaria duzue. Denboraldia gora beratsua izaten ari da Juen Urainentzat, azken partietan titular izaten ari da, golak ere egin ditu. Ea gaurkoan nola moldatzen den. Bere alboan Inbongo dago Barakaldoko aurrelaria. Neguko merkatuan iritsi zen eskerraldeko taldera. Iragan astean dagoeneko Portugaleteren aurkako partidan titular izan zen Obolski aulkira bidali zuen. Gaurkoan Javi Luazezek ere puntan jarriko du Inbongo. Epailea ordua izateko esperoan da, jokalariak kokaturik daude, txistua jotzea baino ez da falta Lasesarretik partida hasteko. Txistua jotu dagoeneko epaiaunak, partida martxan da Lasesarretik Jaun Andreok. Lehen baloia betza Bilbao Atletiken aldekoa izango da eta irudietan baloiarekin duzuena gaurkoan nobedade da. Antxon Jaso belaunean arazoak izan eta gero iragan astean dagoeneko deialdian sartu zuen Joseba Etxeberriak. Gaurkoan 11koan da ahoizkoa, denboraldi bikaina egiten ari zen, lesioa izan zuen. Eta kontuz orain Barakaldok izan baitu lehen aukera argia. Jaurtik eta Urkizak gelditu ona Anderriruk. Alare ezaten ari ginen bezalase Antxon Jasok denboraldi paregabea zeraman, belauneko arazoa izan zuen. Ebankutza egin behar izan zioten Naparrari, gerora 2 hilabete luze egon behar izan zen berdegunetik kanpora. Gaurkoan beste behin ere Joseba Etxeberriak 11koan du. Hortxe ikus dezakezuenez partidako lehen aukera eskerrez Jaurtik eta gindu Urkizak. Erantzun ona eman dio bere saiakerari Anderriru atezainak. Gaurkoan Anderriru beste behin ere zutoinpean. Aurreko partietan Julen Agirrezabala izan da gizon horren atezain titularra. Gaurkoan Anderriruk defendatuko du zurigorrien atea. Juan Artola baloia jokatu nahian, presioan oso altu Barakaldo, eta hori da euren ezaugarrietako bat. Asko hobeto moldatzen dira baloia jokatu nahi duten talden aurka, presioa gora eramaten dute eta goian baloia ostuz gero, lortuz gero askoz ere maltzurragoak dira ate aurrean. Arazo ugari dituzte golaukerak egiteko, golaukerak sortzeko, oso gol gutxi egin dituzte. Horregaitik eurentzat gakoa da baloia kontrako atetik alik eta gertuen eskuratzea.
eta partidako lehen minutuak horren adirazle argiak dira. Bilbao Athleticek ez dio inoz musin egiten baloia jokaturik ateratzeari, eta hori baliatuko nahi du Barakaldok, ahalik eta presio altuena egin, intentsitatea sartu, eta ahal dela baloia atetik oso gertu berreskuratzeko. Bien bitartean falta egon denean gizon horrek Anderriruk jarriko du baloia jokoan. Barakaldo oso bolada txarrean dator. Azken lau partietan porrotak jaso ditu, ondo hasi zuen Javi Luazezek bere abentura Barakaldon, bi garaipen eskuratu zituen lehen bi partietan, gerora berriz ere txarrera egin zuen eskerraldeko taldeak, arazotan sartu da, azken aurreko postuan dira, Portuk markatzen du playoff postuak markatzen ditu Portuk, eta euretatik 8 puntura daude, 3 final dituzte aurretik, playoffak iaia derrigorrezkoak izango dituzte Barakaldokoek, alare matematikek oraindik ere aukerak ematen dizkiete, eta gaur 3 puntuak behar dituzte matematikek bizkarra erakutsi ez diezaieten. Erasoan ari denean Joseba Etxeberriaren Bilbao Athletic, ongi Niko Serrano, atzera jokatu du Beñat Pradosekin, zentzua jarri nahian jokalari nafarra, luengo eskuinaldean Álvaro Núñez, barrutik jokatu du Yusuf Diarrarekin, atzera honek Prados aurkitu du, Prados lerroak puskatu nahian, aurrera jokatu du Niko Serranorekin, barruran alderantz egin du Niko Serrano, kalare baloia berreskuratu du Pradosek, atzera Juan Artolak, ongi barrutik Diarra, bueltardia eman ez zuen Juan Artolak, alare baloia berreskuratu du Pradosek, jokaldia eten da zegoen, falta adierazi du epaile jaunak. Ongi sartu dira partidan, talde biak hortxe duzue, bueltardia saiatu da egiten Juan Artola, pikon aurreratu zaio, gerora falta adierazi diote gizon horri, gaurkoan Nico Williamsen bajarekin, oso jokalari garrantzitsua izango da Juan Artola, taldeko bigarren golegile nagusia da, gaurkoan Nico Williams taldetik kanpo izan da, protagonismoa hartu beharko du Juan Artolak. Anderriru baloia kokatu nahian, inolako presarik gabe atezain zurigorria, luze jokatuko du baloia Barakaldoko zerura, buruz ongi gaietu da Barakaldoko atzelaria, luengo kurrundu du arriskua, lare seginek bildu du baloi hori, Dani Estrada, luze jokatu du veteranoak, Inbongoren bila, ongi jeitsi du aurrelariak baloi hori, bueltardia eman du, aurrean Beñat Prados dauka, baloia atzera zela jardean, jokoaren ekimena aldatu nahian, eskuinaldean Markel Etxeberriak buruz ukitu du, erandiokoaren pase saiakera adizegoen bertan, Imanol García Albeniz, alare lo hartu du gai hartakoak, oso adizegoen, bere taldekidaren akatza suspertzeko Diarra, arrisku hartuz duzu Diarra, kontuz baloi arriskutsa galdu baitu, pase aria barrura jaurtik eta saiakera seginek, alare kontuz aldaratzarekin saiakera atzetik etorrita Ribeirok, bakarrik heldu da bigarren lerrotik, bere jaurtik eta saiakera langa gainetik galdu eginda, baina kontuz partidan oso ondo sartu baita etxeko taldea, hortxe duzue Yusuf Diarra, lo hartu du gerora seginek ez du asmatu, aldaratzea Ribeirori heldu zaio eskerrez egin du jaurtik eta oso beharturik bere saiakera langa gainetik galdu da, aserre zegoen oso Anderriru, intentsitatea eskatu die bere taldekidei, olako akatsak ezin dira egin, luze jokatu du Barakaldok, baloia Inbongoren bila, ondo babestu du posizioa Antxon Jasok, alboko sakea izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak, eta hortxe duzue nobedadetako bat, berrikuntzetako bat, Inbongo aurrelaria. Azken fitxaketa izan du Barakaldok, iragan astean dagoeneko 11koan jarri zuen Javi Luazezek, gaurkoan errepikatu egin du, aurkira bidali du Nikolai Obolski. Eta hori ez da gauza samurra, Obolski baita talde honetako golegile nagusia 4 golekin. Gol eskasia izugarria doka Barakaldok, 13 baino ez ditu egin denboraldi guztian zehar, eta hori gutxi balitz, 35 jaso dituzte
desberdintasun handiz multzoan gol gehien jasotzen dituen taldea da Barakaldo. Hori da posizio horietan egoteko gakoetako bat. Denboraldi hasieran helburuak beste batzuk ziren, halare jardunaldiek aurrera egin ala argi geratu zen aurtengo helburua mailari eustea izango zela. Gauzak jardunaldi zaildu egin zaizkio Barakaldori, eta orain liga bukatzeko 3 jardunaldiren faltan puntu behar izugarria dute Javi Luazesen mutilek. Instituzionalki ere oso denboraldi zaila izaten ari da gaur etxean ari den taldearentzat. 3 entrenatzaile izan dituzte eta hori inoiz ere ez da albiste ona. Javi Luazes izan da askena ematen zuen bere iritsirarekin Barakaldok gora egingo zuela, oso ongi hasi ziren. Gerora beste behin ere ohitura txarrak berreskuratu zituzten. Bolada beltzean sartuak daude, 4 porrot jaso dituzte azken 4 partietan, batzuk oso gogorrak. Azken astean Porturen aurka jasotako da horren adibide, 2 eta huts galdu zuten La Floridan aurkari zuzen baten aurka, eta horrek are gehiago zaildu die helburua. Halare, ikus dezakezuen bezala ez dituzte besoa jaitsi, eta gaurkoan oso ongi sartu dira momentu arte partidan. Luze jokatu duenan Antxon Jasok baloiaren bila Juen Urain. Buruz ez da iritsi Markel Etxeberria estu ongi neurtu Erandiokoak. Luze Barakaldok, buruz baitare Antxon Jaso zelai erdian zeintzu da jarri nahian. Talde bietako jokalariak baloiak ez du jaberik. Luze Gandarak baloiaren bila ongi Beñat Prados. Ongi zentzua jarriz orain Yusuf Diarra, erasora dijoa orain Sondikostarra Álvaro Núñez. Aurrean Aitor segin dauka, estu bateri argi ikusi jokaldia eten egin du. Zelai erdian Pradosek landuko du jokaldia, jokoaren ekimen askerralde aldatu nahi ditu nafarrak. Bertan Niko Serrano aurkitu du, gainean dauka Markel Etxeberria, atera jokatu du Imanol García Dalbenizekin. Erdiraketa Niko Serranok baloiaren bila Juen Urain, estu ondo neurtu Dani Estrada kala ere, kornerera bidali du baloi hori. Ongi landu dute oraingo honetan jokaldia Joseba Etxeberriaren mutilek, kostasaie hasierako minutuetan. Halare, jokaldi honetan oso errezkendu dute Barakaldoren presioa gainetik. Gerora estu ongi neurtu Juen Urainek, kornerra izango dute alde orain. Partidan dagoeneko 10 minutu betetzear daudenean. Jaurtitzaile lanetara betikoa Imanol García Dalbeniz, eskerrez egingo du estrategia jokaldiare hartzean baloia. Núñezek eskerrez jaurtik eta ea zer agintzen duen epaileak. Beste korner bat izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Estrategia jokaldiak guztiok esustean harrapatu gaitu. Alare Álvaro Núñezek eskerrez egin behar izan du jaurtik eta hori ez zaio bat ere gaizki atera. Alare estu oinik abilena Sondikostarrak. Eskuin besoa gora García Dalbenizek. Beste bain ere baloia atzera Álvaro Núñezen bila. Sondikostarraren erdiraketa erremate saiakera Bilbao Atletikeko jokalari batek. Zuzenean Zutoinetik kanpora galdu eginda. Ateko sakia izango du Rabanillok. Hortxe Álvaro Núñezen erdiraketa saiakera ala moduz egin dute errematea gaurkoan Grises dijoazen mutilek. Arazorik gabe Rabanillok defendatzen duen atearentzat. Guzti jokatuko du orain atezainak, baloia Barakaldoko zerura. Bakarrik buruz Barakaldoko jokalariak, Pradosek jaitsi du baloi hori zelai erdian eskua eskatzen zuten Barakaldoko jokalariek. Oso gertu zegoen epaile jaunak erasoan jarraituko du Etxeberriaren taldeak, Álvaro Núñez eskuinaldetik. Baloia loratu egin du Artolaren bila, Gandara kontuz ez du asmatu, arriskua urruntzerak orduan eta partidako lehen gola egin du Juen Urainek. Sekulako akatsa egin du Miguel Gandarak baloia urruntzerako orduan eta aurrelari honen moduan posizio ezinhobean zegoen Juen Urain eta partidako 11. minutuan ez du parkatu Rabanilloren ate aurrean. Hortxe duzue errepikapena. Baloia ongi loratu du Núñezek, ala modu urrundu du arriskua
Miguel Gandarak baloi hori juen uraini heldu zaio eta gizon horrek ez du parkatu. Oso askar Maldangora jarri zaizkio gauzak Barakaldori 12. minutua Lasesarretik Barakaldo kutx Bilbao Atletikek bat. Lehen esan dugu garaipena ezinbestekoa duela Barakaldok eta horrelako akatsak eginda zail jarri zaizkio gauzak Javi Luazesen taldeari. Esan dugu Bilbao Atletik talde zitala dela, ezin zaio horrelako abagunerik eman eta izan duen lehenean baloia sare barrura bidali du juen urainek. Erasoan jarraitzen du orain Barakaldok eskerraldetik. Baloia ongi loratu dute eskerralderantz Aitor Seginen bila, aurrean dauka Álvaro Núñez, keinu egin dio Núñezi. Ongi jarri zaio aurrean Sondiko Estarra, atzera Seginek, Dani Estrada eskuinez erdirak eta oso itxia, zuzenean Ander Iruren eskuetara. Dani Estrada jokalari veteranoa dagoeneko, iaz Real Unionen aritu izan zen, aurten Barakaldon ari da. Ez zuen esperoko horrelako denboraldi zaila izango zuela aurretik Real Union utzi zuenean. Luze jokatu du Rabaniok, baloiaren bila Urkiza eta Garzia Dalbeniz, ongi gaiendu da Gaiartakoa, ez da iritsi bertara taskon. Jokalari sentzua jarri nahian etxeko taldea, atzetik Miguel Gandarak berak hasiko du jokaldia presioan oso ongi Andoni taskon. Alboko sakea behartu du bizkaitarrak. Guzti jokatu du Markel Etxeberriak, baloiaren bila Urkiza, ongi orain beste behin ere Antxon Jaso, arriskua urruntzen. Inbongo baloia babestu nahian, adizegoen Meñat Prados, oso gertu Bilbao Atletikeko jokalariak bigarren jokaldi guztietan, eta orain falta argia egin dio Pitu Donzelek Andoni Taskoni zelai erdian. Gogoak dauzkate Barakaldoko jokalariek, alare momentuz partidan eta berdegunean oso ongi kokatuak daude. Joseba Etxeberriaren mutilak bigarren jokaldiak zurigorriak izaten ari dira, eta hori izan daiteke gaurko partidaren gakoetako bat. Bigarren jokaldiak. Baloia jeitsi nahian Urkiza, ongi eman du bueltardia. Andonitaskon presioan, atzera jokatu du Urkizak, Markel Etxeberriak atzerago, Miguel Gandara arasoekin kontrolean, hala ere ez du presiorik gainean, ongi irtengo da jokatzen Pitu Donzel, begira norarte jeitsi den Barakaldon kalitate gehien duen jokalaria, zelai erdira jeitsi da izan du Pitu Donzelek baloia ukitzeko asmoarekin. Gandarak luze jokatu denean, baloia Inbongoren bila, Jaso eta Inbongo nor baino nor, ongi jeitsi du baloia aurrelariak. Markel Etxeberria baloia loratu egin du erandiokoak, abantaia guztia izango du bertan. Ander Iruk alas izan du, alare oso seguru irudietan duzuen gizona. Izan dugu azken partietan Julen Agerzabala ari zela ATP-an, gaurkoan bere aukera izango du Ander Iruk, segurtasuna adierazi du, erakutsi du jokaldi horretan. Antxon Jasok baloia Barakaldoko zerura bidali du Oizkoak, baloiaren bila juen urain. Ikonek gain hartu dio eskerraldean Dani Estradak luze jokatu du. Baloia jeitsi nahian Ribeiro. Luze jokatuko du Ander Iruk. Baloia beste behin ere zerura, Juan Artola iritsi baloi horretara. Ribeiro baloiarekin gora honek ere. Riskoa arrundu duk, Luengo kapitainak buruzukitu du baloi hori. Juen urainek, bikain jeitsi du Andoni Taskonek, zeinen ongi babesten duen baloia Andoni Taskonek. Juan Artola, Beñat Pradosekin jokatu du, ongi etorri da laguntzan Inbongo ala ere, guzteian zarau baloia, eta ongi kokatua zegoen, Álvaro Núñez eskerretik hasiko du jokaldia orain, Bilbao Atletikek. Garzia Dalbeni, Antxon Jaso, lerroak apurtu nahian, jokaren ekimena eskuinaldera aldatu nahi du Oizkoak, buruz Álvaro Núñezek, Andoni Taskon oso aktibo hasierako minutuetan, atxera pasea hasta iritsi, Juen urain bigarren lerrotik zetorren Yusuf Diarra baloia ala modu zurrundu du Barakaldoko atxeko lerroak. Niko Serrano baloia atzera jokatu du Luengorekin. Kapitainak burua altxadu. Barruti jokatu Pradosekin, Antxon Jaso.
Bongo presioa, baloia eskerraldera Garzia Alberizentza, lehen ukituan Serranoekin jokatu, tikitaka biek alabiek. Orain bai, ongi kokatua zegoen, Markel Etxeberria atzera jokatu du Rabaniorekin. Presioa naul orain, Juen orain, alare baloia gora bidaltzea erabaki du Rabaniok. Pitu Doncel. Egin du pasean alare abantaia guztia doka Dani Estradak. Dani Estrada normalean eskuinetik aritzen den jokalaria, alare Javi Luazesek eskerrean jarri du partida guztietan. Kontu zain barruan egin du Seginek, jaurtik eta bigarren lerrotik etorrita eta aselako gola egin duen Barakaldok. Hortxe duzuen gizon horrek Santanak berredinketa lortu du partidako 17. minutuan. Ea gola errepikatua ikusterik dugun hortxe duzue jokaldia. Eskerrez Ribeirok pasea sakonean Aitor Seginentzat aria barrura egin du. Seginek bigarren lerrotik etorrita sekulako jaurtik eta egin du Santanak. Ezinezkoa egin zaio Ander Iruri. Esan dugu puntuak behar dituela Barakaldok, gola jaso dute oso gol, salare ez dituzte besoak jeitsi eta golaren premioa jaso dute 17. minutuan. 18. minutua Lasesarren Jaun Andreok partida berdindu egin du Santanak. Orain partida berri bat dugu aurretik eta ikusi nola presionatzen duen orain Barakaldok. Andoni Taskon atzera jokatu Pradosekin, ongi lerroak apurtzen Naparra, pasea sakonean Nuñezentzat, bidea libre dauka Nuñezek, alare baloia aloratzea erabaki du, kontrolean ongi Niko Serrano, erdirak eta Niko Serrano, bigarren zutoinetik itzita Taskon, bere burua lurrera botata Juen urain, senien adizegoen orain bai, Miguel Gandara, oso ongi jokaldian orain Joseba Etxeberria Ermutiak hortze duzu errepikapenaz, luze erdirak eta Andoni Taskonek bikain utzi dio baloia Juen uraini, bere burua lurrera botata kornerrera desbideratu du baloi hori Miguel Gandarak. Eskuinetik orain Nuñezek jarriko du baloia jokoan. Baloia lehen zutoinera Juen urainen erremate saiakera, lan modu zurrundu du arriskua etxeko taldeak. Aldaratze luzean Seginentzat kontrasoa nahi durain Barakaldok. Ez du argi ikusi Aitor Seginek, bueltardia eman du, alare berak jarraitzen du baloiarekin, ongi hobestu du baloia atzetik etorrita Niko Serranok falta egin dio Aitor Segini. Ematen zuen kontrasoa bertan bera geratuko zela, alare ongi eman du hegaleko jokalariak bueltardia eta erasoko beste jokaldi bat bideratu du. Parkatu Jaun Andreok, arazoak izan ditugu seinalearekin, partidarekin jarraituko dugu. Atzetik landuko du jokaldia Oier Luengok, Zornotzarrak buru altza du baloia eskeralderantz. Garzia Dalbenizentzat, ongi kontrolean Gaiartakoa, Taskonekin jokatu tikitaka nahi zuen orain Imanolekin, ongi Urkiza defentsako lanetan, arriskua urrundu du atzelariak. Alare baloia zuzenean Niko Serranori pasa dio. Egiten duen Niko Serranok atzera jokatuko du beste nire kapitainarekin. Utsan jaso du aldamenean Oier Luengok, ahoizkoarekin jokatu du honek, jokoaren ekimena eskuin aldera aldatu nahi izan du. Buruz pasea Juan Artolarentzat, Álvaro Núñezek.
zer egiten duen keinu egin du Zondi Kostarrak, atzera elkatu du Diarrarekin, Beñat Prados zela erdian, bakar-bakarri dago Naparra, baloia loratu egin du, ongi kontrolean, Imanol García Albeniz, bakarrikaria barruan, Niko Serrano, atzera pasea, ongi kokatu aztegoen Barakaldoko defentsa, arriskua urrun dute Luazesen mutilek, ongi baloia babestu nahian, Inbongo, atzetik etorrita Pradosek berreskuratu du baloi hori, Beñat Pradosek berak gidatuko du jokaldi hau. Aurten aurrera pauso ikaragarria eman du Beñat Pradosek. Unai Vencedorren tokia hartu behar zuen Naparrak, alas egin du talde honetako gira da Beñat Prados. Partida guztiak jokatzen ditu. Eta ezinbesteko balioa duen jokalaria da Joseba Etxeberriarentzat. Baloia luze orain, Núñezek, ez da iritsi baloi horretara Serrano alare aldaratze luzea, García Dalbenizi heldu zaio, baloia loratu egin du Serranok, García Dalbenizen bila, eta falta adierazti du epaile jaunak, kontuz falta hau arriskutsua izan baitaiteke, hortxe duzu errepikapena, ongi loratu du baloia Serranok, atzetik etorrita Urkizak, estroposu egin dio Imanol García Dalbenizi, eta kontuz falta hau oso arriskutsua izan daitekelako. Bertatik Imanolek zein Álvaro Núñezek zuzenean jaurti dezakete, ala baloia loratu eta estrategia jokaldia bilatu. Hortxe duzue Rabanillo atesaina bere taldekideak kokatu nahian, baloiaren aurrean Urkiza dago, Inbongo ere esira joango da. Distantzia markatuko di orain epaile jaunak, eta ea zer egiten duten orain Joseba Etxeberriaren mutilek. Ematen du esian, 3 gizon jarriko dituela Rabanillok, Urkiza, Ribeiro eta Inbongo, esitik oso gertu ere Juan Artola gerturatu da, Niko Serrano ere bertara daba, epaia lasaitasun eske, kontua eskatzen Artolari eta Niko Serranori, eta Ribeiro adiegoteko esanez. Txistua joko du Aragoiko epaileak, zer egiten duten zuri-gorriek, motzean jokatu dute, kontuz estrategia jokalderekin, jaurtik eta zaiakera Serranok ongi zegoen. Estrategia jokaldia esustean harrapatu ditu Barakaldoko jokalariak, hala ere defentsa lanetan ongi moldatu dira, hortxe duzu errepikapena. Estrategia jokaldia ongi landua zegoen, hala ere zeinen adi egon den Markel Etxeberria jokaldi horretan. Ongi lantzen ditu estrategia jokaldiak Joseba Etxeberriaren taldeak, hortxe beste adibide bat, oraingo honetan Markel Etxeberria ez da jauzi trampa horretan, eta ongi desbideratu du eraso saiakera. Dani Estrada orain oso indartsu buruz, Jeustera gorduan mina hartu du veteranoak. Hortzen zue Dani Estrada minkeinu nabariekin gerrialdean kolpe hartu du. Orain eskerratzelari moduan aritzen den Dani Estradak, hala ere ez du inolako arazorik izango partidan jarraitu ahal izateko. Inolako arazorik gabe baloi hori Ander Iruren eskuetara iritsi da. Atezainak ez du inolako arriskurik hartu nahi, taldekidak bildu ditu. Baloia luze jokatuko du Ander Iruk, ez da iritsi baloi horretara Juan Artola, Pikonek arriskua urrundu duenean baloiaren bila jaso eta Inbongo, ez dute ongi neurtu, baloiak alare zuri-gorria izaten jarraituko du. Jon Jaso atzera jokatu du Ander Irurekin, presioan Urkiza. Baloia beste ere Balakaldoko zerura, juen urain ez da iritsi baloi horretara, aldaratze luzearen bila Dani Estrada eta Juan Artola. Epaiaren esanetan falta egin diote Juan Artolari, eta horrez gain partidako lehen txarteloria ikusiko du Dani Estradak, partidako ia 27. minutuan.
Hortxe duzue errepikapena, lehenago iritsi da Juan Artola, bere burua lurrera bota du Dani Estradak, falta argia zen. Horrez gain epaileak txartel horia erakutsi dio Dani Estrada jokalari veteranoari. Atzetik landuko du jokaldia beste behin ere Joseba Etxeberriaren taldeak. García Dalbeniz, presioan Urkiza. Barrutik ongi etorrita Andoni Taskon. Atzera jokatu ere izan dute, pasean kale egin dorain Imanolek. Hala ere, Santanaren falta adierazi du epaileak, Beñat Pradosi eginiko falta. Oso indartsu. Iritsi da golegilea, berandu samar. Iritsi da eta falta egia zan argia izan da. Atxetik, Antxon jaso. Gaizkoak. Pasea sakonean Serranoren bila, indartsu egia atzelariaren ahalegina, baloia ondoko marratik galdu eginda. Hortzen zuen Miguel Gandara, beste bain ere Bilbo Atletiken gola ikusten dugunean, Gandararen akatsa ongi kokatua zegoen Juen Urain, eta ez du kale egin aurrelari zurigorriak. Eztan dugu Bilbao Atletikek 14 partida jarraian daramatzala, porrota ezagutu gabe. Lezaman jaso zuen momentu arte denboraldiko porrot bakarra Racingen aurka izan zen, gerora denboraldi bikaina egiten ari da Joseba Etxeberriaren taldea. Denboraldi hasieran partidak istea kosta egiten zitzaion, normalean aurkarien aurrean gailendu egiten zen, partidak ez zituen izten eta oso gaizki pasatzen zituen azken minutuak. Gerora denboraldiak aurrera eginala hori hobetu dute Joseba Etxeberriaren mutilek, hobetkiago manejatzen dituzte azken minutu horiek. Eta orain oso talde zitala dira, atzean talde sendoa eta aurrean golak errestasun handiz egiten dituena. 27 gol egin ditu aurtengo denboraldian, multoan gol gehien sartu dituen bigarren taldea da Joseba Etxeberriaren Bilbao Athletic. Helburua oso argi dauka Joseba Etxeberriak, denboraldia 45 punturekin bukatzea nahi du. Horrek esan nahi du geratzen zaizkion 4 partidetan garaipenak nahi dituela Elgoibarkoak. Orain bigarren postuan dira 33 punturekin. Hala ere Amorebietak eta Real Unionek baino 2 partida gutxiago ditu Bilbao Athleticek. Horietako bat Egoestenean jokatuko du Leioaren aurka Lezaman. Gerora aurretik Sanse eta Real Union izango ditu denboraldia bukatzeko 2 neurketa oso zail. Hala ere momentu arte maila ezin hobea ematen ari da Joseba Etxeberriaren taldea. Ordu berdia betea dugunean Lasesarren, momentu arte markagailua aldaketarik ez, Barakaldok eta Bilbao Athleticek bana jarraitzen dute. Kontrolean Serranok asmatu ez duenean, alboko sakea izango du orain alde etxeko taldeak. Irudietan Beñat Prados ikusten genuenean. Pradosek berak ukitu baloia buruz. Prados lerroak apurtu nahian, Artolarekin jokatu du, ala moduz egin du kontrola Juan Artolak, baloia atzeratzea erabaki du. Zelai erdian Antxon Jasok gidatuko du beste erasoko jokaldi bat. Baloia loratu egin du Antxon Jasok, baloiaren bila Juen Urain, Gandarak aramoduz urrundu du arriskoak, gerora sortea izan du alde atxelariak, baloia gainetik gendu du, abantaia guztia Anderriruk izango duenean, lasaitasun handiz jokatu du atezainak, jaso beste bain ere luze jokatzen. Taskon baloiaren bila Pitu Donzel gailendu zaio. Ongi orain Ribeiro bere gorputza baliatu, saurrean diarra dauka. Zentzua jarri nahian Ribeiro Estradarekin jokatu du eskerregalean, eskuinez pasea sakonean Aitor Seginen bila. Jokoz kanpokoa eskatzen zuen Oier Luengo kapitainak, alasea adierazi du Marrasainak.
oso argi ikusi du Oier Luengok Aitor Segin aurreratua zegoela. Eskua gora altxadu kapitaina, gerora banderatxoa gora igo du Marrasainak. Orain Barakaldoren gola ikusi ahal izango dugunean, sekulako gola egin du Santanak, hortxe duzue nola egin duen barruan Seginek, atzetik etorrita sekulako zapatekoa egin du erdilariak. Bitu Donzelen kalitate erakustaldi orain, eskerretik erasoan Aitor Segin, atzera jokatu du Donzelekin. Dani Estradak luze jokatu nahi duenean, kale egin du pasean, presioan orain Andoni Taskon, Gandarak luze, Maloi Arkuizaren bila ongi kokatua zegoen Imanol García de Albeniz. Goitzean jokatu du Andoni Taskonekin, kontrasoak ideratuko du Andoni Taskonek, eskerraldean Niko Serrano aurkitu du, alboan García Albeniz dauka, erdirak eta saiakera, lamutu zurrundu du Miguel Gandarak arriskua, Ribeirok Santanarekin jokatu du, luze orain golegiak, baloia ongi jeitsi du Inbongok. Egira norarte jarraitzen dion Antxon Jasok, bueltardia bikain eman du Inbongok, kolpe hartu du Antxon Jasok alare epaiak jarraitzeko esan du kontuz orain, aukera izan baitezake Barakaldok, eta partidako bigarrena egin du Aitor Seginek 33. minutuan. Ander Iruren aurrean kokatu da Aitor Segin eta ez du kale egin. 33. minutuan partida irauli egin du Barakaldo. Hortxe duzu errepikapena, pasea sakonean Inbongo area barruan sartu da Aitor Segin, errestasun handiz utzi duatzean Ander Iru, eta 2-1 esarri du markagailuan. Falta eskatzen zuten jokalari zurigorriek jokaldiaren hasieran, alare epailea oso gertu zegoen jokaldi horretatik abantaila eman du, ez du faltarik adierazi, hobekiogo esan da, eta gizon horrek ez du parkatu Ander Iruren aurrean, esan dugu garaipena behar dutela Luazesen mutilek, gola jaso dute oso askar, gerora partida irauli egin dute. Orain, 34. minutuan, Barakaldok 2, Bilbao Atletikek 1. Partidaren hasieran esan dugu baloia jokaturik ateran eduten taldeen kontra erosoago sentitzen dela Barakaldo, eta gaur oren erakustaldi handia ematen ari dira. Ez dira baloia izaten ari, ongi kokatuak daude defentsa lanetarako, eta gerora euren aukerak oso ongi baliatu dituzte. Momentura arte 2 jaurtik eta egin dituzte, eta 2etan golak egitea lortu dute. Antxon Jaso arrisku hartzen ari denean, zelai erdian Jusuf Diarra, eskuinean Álvaro Núñez aurkitu du, baloia loratu du Sondi Kostarrak, kontuz orain, espaitu bat ere ongi neurtu Rabaniok erdiraketa, Niko Serranok zuzenean kanpora joan zaio eskuinez egindako erdiraketa hori Serranori, baina kontu handiago zibili beharko da Rabanio atezaina, ez du bat ere ongi neurtu hortxe errepikapena, gerora ez dakigu jaurtik eta erdiraketa saiakera izan den Niko Serranorena, hala ere bere abagunea ondoko marratik galdu eginda. Inolako presarik gabe orain Barakaldoko atezaina, luze jokatuko du Rabaniok. Baloiaren bila Ribeirok arriskua urrundu du Bilbao Atletikeko atzelariak, kapitainak Oier Luengok. Barruantz egingo duenean orain Álvaro Núñezek bote egin dio baloiak, paseagin aurretik, ez du asmatu, Markel Etxeberria orain erasora, barrutik jokatu du Seginekin, sakonean nahizuen baloi hori. Etxeberriak ongi kokatu zegoen orain zurigorrien defentsa, Beñat Prados. Serranorekin jokatu du, erasora dijoare García de Albeniz, berarekin jokatu du Niko Serrano, kehazer egiten duen Imanolek. Ongi etorri da defentsa lanetara Santana, atzera jokatu du García de Albinizek Niko Serranoekin, eraso jokaldia eten egin du, moteldu egin du Joseba Etxeberriaren taldeak.
Jokoaren ekimena eskerraldera bideratu nahi duenean Diarrak kontrolean ongi García Albeniz baloia loratu egin du eskerregaleko atzelariak, zuzenean erdiraketa Rabanilloren eskuetara. Ongi jokatzen ari da Joseba Etxeberriaren taldea, batez ere hegaletatik arriskua erramaten Barakaldoren area ingurura. Hala ere, ez dute Rabanillo askorik ez dutu, eta Barakaldok izan dituen bi abagunetan 2 gol egin ditu. Erasoan beste behin ere Joseba Etxeberriaren taldea. Antxon Jaso, Beñat Prados. Aurrean Inbongo. Atxera pausua eman du orain Javi Luazesen Barakaldok. Markagailu hau ona da eurentzat. Eta hori babestu nahiko dute. Erdiraketa Serranok baloiaren bila. Juen urain zijoan. Hala ere Marrasainak banderatxoa altxata zuen. Jokos kanpoko posizioa adierazi diote aurrelariari. Hortxe duzue errepikapena. Bere burua lurrera botata Pikonek kornerrera desbideratua zuen baloi hori. Hala ere jokaldia balio gabestatua zegoen. Hortxe duzue gainera Pikon minartua. Ez du inolako arazorik izango berdegunean jarraitzeko. Bere burua indartsu bota du lurrera jokaldi hori desbideratzeko intentzioarekin. Hala ere balio gabestatua zegoen. Urkizak eginiko falta adierazi duenan epaiak. Dagoeneko baloia jokoan Lasesarren. Ez dauka denborarik galtzeke Joseba Etxeberriaren taldeak. Oier Luengo burua altxadu, Nuñezekin jokatu du. Presioan orain Aitor Segin. Izkin egin nahi izan dio Sondi Kostarrak. Boko sakea izango du orain Gizon horren taldeak. Taldea biltzea nahi du Javi Luazesek. Espazioak murriztu nahi ditu, badaki espazioekin aurretik Bilbao Athletic talde oso zaila dela gelditzeko. Momentura arte ongi ari dira. Hala ere Bilbao Athletic nahiko restasunekin iristen ari da Barakaldoren area ingurura. Eskerretik Imanol García de Albeniz. Niko Serranoekin jokatu du. Niko Serrano barruantz egin du. Barrutik jokatu Beñat Pradosekin burua altxadu Pradosek. Baloia sakonean Nuñezen bila ongi kokatua zegoen Barakaldoko defentsa batxetik etorrita. Yusuf Diarrak falta egin duenean. Eta Barakaldoko gizon bat lurrean etzanda dugu minkeinu nabariekin. Jaiki eginda dagoeneko Ribeiro. Rabanillok jarriko duenean baloia jokoan. Taldekideak kokatu nahian Barakaldoko atezaina, baloia luze. Urkiz eta Jasonor, baina nor Naparra gaiendu da. Eskerretik erasoan beste bain ere Bilbao Athletic. Defentsa lanetan beste bain ere Markel Etxeberria. Luze jokatuko duenean Rabanillok. Zelaierdian bakar ez dagoen Beñat Prados kontrolean ongi Naparra. Atzetik etorrita Santanak falta argi egin dio Beñat Pradosi. Ez diote pentsatzen utzi nahi. Badakite Pradosek denbora izan ez gero albiste txarrak direla eurentzat. Eta keinu egin bezain laster falta egiten diote Beñat Pradosi. Ni pasean García Albeniz, baloia babestu nahian Andoni Taskon, beste falta bat egin du Santanak. Baloiarekin Niko Serrano paseatzera Diarrarentzat, baloiari ala moduz utzi dio pasatzen Diarrak. Mantxo heldu zaio oinetara. Oier Luengori, Antxon Jaso. Bekira non dagoen orain Barakaldoko lehen lerroa. Inbongo Zelaierdian. Pasea barrutik Taskonen bila. Baltardia eman nahian Andoni Taskon. Eskerrean jokatu du García de Albenizekin. Barruantz egin du Imanolek. Keinu egin du beste baina Urkizaren aurrean. Keinu baitaren Niko Serrano. Barruantz egin nahian Niko Serrano luzoien saio kontrola.
Bakarri dago baloia loratu nahian eskuin alderantz, eta Miestrada ongi kokatua zegoen. Diarrak Nuñez aurkitu duenean eskuine galean. Defentsa lanetan Aitor Segin. Abiadurara kustaldean Nuñezek erdirak eta zuzenean Rabanilloren eskuetara. Hainbat eta hainbat erdirak eta egin dituzte zurrigoriek, bai eskuinetik, baita eskerretik ere. Horietan momentuz ez dute Juen Urain aurrelaria aurkitu. Buruz arrisko urrundu nahian García Albeniz kontrolean ongi Beñat Prados, oso ongi aurkitu dorain Juan Artola kontraerasoa bideratu dezake Juan Artolak. Ez du argi ikusi, atzera jokatzea erabaki du Yusuf Diarra. Zelai erdian bestein ere Beñat Prados, burua etxadu naparrak. Baloia eskerre galera Niko Serranoren bila, beste ere García Albenizen laguntza dauka. Garriartakoak aurre egin ez zuen, bere burua lurrera botata, ongi defentsa lanetan Markel Etxeberria, falta eskatzen zuen orain Antxon Jasok, ez du alakorik adierazi epaiak, Inbongorekin leian Antxon Jaso, indartsuak dira biak ala biak, baloia betza zurigorria izango da orain. Zelai erdian Diarra, eskuinan jokatu du, Nuñezekin sakonean pasea Juan Artolarentzat, seinen gutxi ikusi dugun Juan Artola momentu arte gaurko arratsean. Atzera pase saiakera, aldatzea Juan Artolari bereari suertatu zaio. Zelai erdian baloiarekin Beñat Prados. Pradosek beste ere eskuin alderantz jokatuko duela ematen du, askenean Diarra aurkitu zelai erdian Álvaro Núñez. Baloia sakonean Juan Artolarentzat, aurrean dauka Dani Estrada, erdiraketa Artolak errematerako zain. García Albeniz, baloia mantxo Rabanilloren eskuetara. Eskerreko atzeko atzelariak egin du errematea buruz. Bere saiakera zuzenean heldu zaio eskuetara Rabanillori. Tesainak luzte jokatu duenean buruz urrundu arriskua Antxon Jasok, alboko sakia izango du beste behin ere Joseba Etxeberriaren taldeak, irudietan Markel Etxeberria dugunean Irandiokoa partida serioa jokatzen ari da. Utzean jokatute Taskonekin, arazoak izan ditu Andoni Taskonek, kontrolean urkiz da baloia loraturanean Inbongorekin jokatzeko, beste alboko sake bat behartu du aurrelariak. Ezin sinetxirik Antxon Jaso, arazoak izaten ari da ahoizkoa Inbongo gelditzeko. Sekulako gizon puska da Barakaldoko aurrelaria, eta gorputza bikain baliatzen du. Andoni Taskon baloia babestu nahian atzetik etorrita, Inbongok berak faltargia egin dio eta kontuz orain eskuaz Andoni Taskonen aurpegian eman duenean Inbongok lasaitasun eske epaia Inbongo deitu egin du, ea zer egiten duen. Epaileak eskukada nahiko argia izan baita. Taskon eta Inbongo deitu ditu lasaitasun eske. Epaileak ez du txartelik erakutsiko Andoni Taskon. Ezin sinetzirik hortxe duzue errepikapena haserre altzea da. Andoni Taskon gerora Inbongoren eskukada nahiko argia izan da. Halare epaileak eseresean utzi du gertaera hori. Gularrez itxidu Ribeirok baloi hori kontrolan ez du asmatu orain. Aitor Seginek 46. minutua bete denean luzapena eman du beraz. Aragoitik etorritako epaileak. Orain dagoeneko txistua jo berri du. Atzeden aldira doaz 22 protagonistak Andoni Taskon epaiaren gana urreratu denean aldageletarako bidean talde bietako jokalariak guk ere deskantsua hartuko dugu minutu batzuz. Bigarren satia hastear dagoenean bueltatuko gara Jaun Andreok.
Bueltan gara dagoeneko Jaun Andreok Lasesarreko futbol zelaitik bigarren zati hasteko minutu eskas geratzen direnean gogoratu dezagun nola dijoan markagailua. 11. minutuan Juen Urainek aurreratu ditu Joseba Etxeberriaren mutilak, gerora 17. Santanak egin du bat eta batekoa gol polit baten bitartez, gerora 33. minutuan Aitor Seginek egin du dagoeneko momentura arte markagailuan ikus dezakegun 2 eta batekoa. Partidan ongi sartu da Joseba Etxeberriaren taldea, jokoaren ekimena zurigorria izaten ari da momentu oro, erdirak eta ugari egin dituzte, baina aukera guzti horiek zehaztea falta zaio Joseba Etxeberriaren taldeari. Barakaldok bere aldetik 2 gol aukera baino ez ditu izan, baina biak sare barruan bukatu dute, hori da desberdintasuna gaurko arrats honetan. Euren aukerak hobekiago baliatzen ari direla Javi Luazesen mutilak. Barakaldo atxean esperoan ari da, gerora kontrasoan irteten saiatzen ari da, eta estrategia horrek momentu arte emaitza ona eman die gizon hoiei. Oraindik ere 45 minutu luze geratzen dira Lasesarren, ea nola irtetzen diren jokalari zurigorriak bigarren zati horretara. Ikus dezakezuen bezalase Barakaldokoak dagoeneko berdegunean dira, eta berdegunerako bidean baita Joseba Etxeberriaren 11 mutilak. Ematen du zurigorrien partetik Elgoibarkoak ez duela aldaketarik egingo, ea ikus dezakegun Javi Luazesek bere taldea, bere aulkia mugitu duen ala ez. Esperetakoa da bigarren satia ere, lehen satia bukatuten 22 protagonista berberek hastea. Luazes posik egongo da bere taldea erakusten ari den itxurarekin. Joseba Etxeberriak ere ez du iruditxarra izango bere taldeaz, hala ere intentsitate gehiago, abiadura gehiago eta batez ere zehaztasun gehiago eskatu beharko die aurrean aritzen diren mutilei. Hortxe dituzue jokalariak azken beroketa lanak egiten, epaia dagoeneko ere zelai erdira gerturatzen ari da. Guztia prest da bigarren satia hasteko. Partidaren hasieran esan dugu Barakaldorentzat ilala biziko partida dela, eta azkenean ematen du baietz aldaketa egingo duela Joseba Etxeberriak. Juen Urain geratu da aldagilean, bere tokian iruetan ikusten zenuten gizona zelairatu da Inigo Bake. Aurrelariak aldatu ditu Joseba Etxeberriak. Urainek partidako lehen gola egina zuen, hala ere aldagelan utzi du Elgoibarko jarrak. Jokalariak epaia txistua noiz joko zain. Orain egin du partida jokoan da Lasesarren. Luze jokatuko du Pikoniak eskerraldera, baloia buruz ukitu Seginek. Baloiaren bila Donzel eta Diarra, bulars jeitxitu Andoni Taskonek. Bueltardia mandu Taskonek, Beñat Pradosekin jokatu du, baloia babestu nahi Naparra, ongi zentzua jarriz kapitaina Oier Luengo, erasora dijoa orain Garzia Dalbeniz, eskerrean Niko Serrano, baloia luze Imanolek, are hartzera gerturatu da, pasea sakonean eman eitzion Niko Serranori, bere alegina indartzu begia izan da, ateko sakia izango du alde etxeko taldeak. Indartsu sartu da bigarren satian Joseba Etxeberriaren taldeak, berdinketa nahi du, eta erasora dijoaz Joseba Etxeberriaren mutilak. Bien bitartean
Rabanilok ez du arriskurik hartu nahi, taldekideak bildu ditu, baloia luze bidaliko du Barakaldoko atezainak, baloiaren bila inbongo aurrelaria nagusitu eginda, alare aldaratze luzea. Bilbao Atletiken aldeko izango da, atzetik landuko du jokaldia Luengo kapitainak. Muñezekin jokatu du beste behin ere, Oier Luengo baloiarekin. Metroak atzera egin ez orain, Barakaldo pasea barrutik, Andoni Taskonen bila ongi kokatuak zuden Barakaldoko jokalariak, are baloia berreskuratu egin dute, oso askar Joseba Etxeberria elmutilek. Baloia babestu nahian, García de Albeniz falta egin diote Gaiartakoari. Kiza ezin sinetxirik, halare epaiak argi izan du. Dagoeneko baloia jokoan denean Lasesarren. Beñat Prados atzera jokatu du Antxon Jasorekin. Luengo aurkitu du eskuinean Núñez dauka, zer egiten duen kapitainak burua altxatu. Baloia eskerrera García de Albenizen bila. Erroak apurtu nahian, Beñat Pradosen parkatu jaun Andreok. Pradosek atzera jokatu du Luengorekin. Eskuinean Núñez aurkitu duenean. Horrean, Pitu Gonzel dauka, barrutik jokatu du Artolarekin, atzera jokatu behar izan du. Luengo, barrutik Diarra aurkitu du, presioan Ribeiro, eskuinean Álvaro Núñez. Artolak sakonean ez zuenean, jokaldia eten egin du Núñezek, barrutik Beñat Prados aurkitu duenean. Jokoaren ikimena eskerraldera bideratu nahi duenean, Beñat Pradosek, bere pase alegina luzegia izan da. Beste ateko sake bat izango du alde Barakaldok. Eta begira orain, Rabanillo inolako presarik gabe, eta Joseba Etxeberria kontu eske. Ez dago posik Elgoibarkoa, bere taldea bigarren zatian nola sartu den ikusita. Inolako presarik gabe Rabanillo, pixkanaka ordulariari segundotxoak marruzkatzen Barakaldoko ateztaina. Emaitza hau oso ona litzateke eurentzat, eta guztiarekin babestuko dute. Núñezek Diarrarekin jokatu duenean, keinu egin du Álvaro Núñezek, atzera jokatu du Luengorekin. Honek jaso aurkitu du aria barruan, bongo presioan, eskerrera Serrano aurkitu du, Antxon Jaso, barruan egin du Niko Serranok. Zelai erdia pasatzeko prest dagoenean, eskuinean bakarrik Álvaro Núñez kontrola luze joan zaio, Dani Estrada gurutzatu zaio Álvaro Núñezi, falta adierazi diote Sondiko Estarrari, kontu eske orain. Álvaro Núñez ez dago batere ados erabaki horrekin, lasaitasun eske orain Ribeiro. Hortxe duzue, errepikapena ongi gurutzatu da. Dani Estrada epaile agertu zegoen jokaldi horretatik, naiz eta ez duen horrein argi Álvaro Núñezek. Horrelako istiluetan sartzea saio komeni Joseba Etxeberriaren taldeari. Zenbat eta gutxiago jokatu hobe da Barakaldoko jokalarien interesetarako, aurretik dira markagailuan. Eta horrela bukatu nahi dute Bilbao Atletikirik komeni saio, partea bizkortzea, ahalik eta gehien jokatzea, eta eten gutxi izatea. Baloia eskerrean García de Albenizentzat, erasoa bideratuko du Gaiartakoak. Niko Serrano aurkitu duenean, erdirak eta Serranok, baloiaren bila Juan Artola erremate saiakera. Juan Artolak alamoduz egin du errematea. Eta baloia mantxo iritsi zaio Rabanillosi. Barakaldok ez du orain inolako arriskurik hartuko. Atzean ahalik eta gutxien jokatuko du. Baloia gora Rabanillok. Buruzin bongo. Baloiaren bila segin. Ongi orain arrisku hartuz Beñat Prados. Donzelen aurrean baloia eskerraldera Serranoren bila sakonean. Andoni Taskon bilatu nahi zuen Niko Serranok. Alboko sakia izango du aulkien parean. García de Albenizik atzera jokatu du Sistu bizian Antxon Jasorekin. Luengo bideratuko du orain erasoko jokaldia. Ikusi orain lehen presioa lerroa non jartzen duen Barakaldok, zelai erdian.
partidaren hasieran presioa oso altu bideratzen zuen Javi Luazesen taldeak, orain dagoeneko metroak atzera egin dituzte. Kontuz orain arriskoa egon daiteke erdiraketa Núñezek bigarren lerrotik etorrita parkatu egin du Imanol García Dalberizek jokaldia ona zen. Álvaro Núñezen erdiraketa baita bigarren lerrotik etorrita kanpora bidali du burukada Imanol García Dalberizek. Hortxe duzue presioa bazeukan gainean, hala ere posizioa ona zen Imanol García Dalberizentzat. Ungin landu dute jokaldia orain honetan Joseba Etxeberriaren mutilek, parkatu egin du Imanol García Dalbenizek. Baloiaren bila orain Beñat Prados lurrean minartuta Euskarria, ez dute partida etengo Barakaldoko jokalariak Inbongo aria barruan. Aztera dirazti duen Marrasainak, ematen du jokoz kanpoko posizioan zegoela Inbongo aurrelaria. Ea ikus dezakegun Beñat Prados ongi dagoen ala ez. Bien, bitartean Barakaldoko jokalariak beroketa lanak egiten. Ematen du Pradosek ez duela inolako arazoik izango. Ander Iruk bere taldekideak bildu berri dituenean luze jokatuko du atezainak. Baloiaren bila Bake gain hartu dio Aitor Seginek, zelai erdian Santana baloiaren bila, baloia babestu du orain Inbongok. Sekulako gizon puskada aurrelaria, ongerain defentsa lanetara etorrita Andoni Taskon, falta egin diote Bizkaitarrari. Atzetik etorrita Markel Etxeberriak falta argia egin dio Andoni Taskonei, alaxe adierazi du epaile jaunak. Eskuinetik erasoan Bilbao Athletic, Álvaro Núñezek barruantz egin duenean, kale egin du pasean, alare kontrola ez da egona izan Santanoren partetik, baloiarekin jarraituko du Barakaldok. Torseginen keinua, atzera jokatuko du Dani Estradarekin, eskuinez pasea Pikonentzat. Kapitainak Gandraren laguntza dauka, presioan Bake, luze jokatuko du Pikonek, kale egin du Urquiza kontrolean, barruantz egin duenean, Imanol García Dalbenizek, Diarrarekin jokatu du Álvaro Núñez beste behin ere erasoan, aurrean dauka Dani Estrada, erdiraketa Álvaro Núñezek, arriskua ala modu zurrundu dute orain Barakaldoko jokalariek. Aitor Segin dagoenean baloiarekin presioan Diarra, pasea Dani Estradarentzat, eskerrez urrundu nahi zuen, arriskua baloi horrek Diarraren gorputzean jo du. Alboko sakea izango du alde Javi Luazesen taldeak, eta Diarra intentsitate eske taldekidei gehiago emateko esan erdilaria. Núñezek Diarrarekin berarekin jokatu duenean atzera pasea Beñat Pradosentzat, buru altxadu Naparrak. Baloia eskraderantz bideratu nahi zuen Beñat Pradosek, kale egin du orain Euskarriak pasean, alare animoak emanez Joseba Etxeberriak. Pentsako Elgoibarko Oiarra, bere taldea ez da partida txarra egiten ari, alare zehaztasuna behar dute azken metroetan. Urquiza baloiarekin, bueltardia eman du erdirak eta Urquizak, aria barruan buru sukitu du baloia Seginek, atzera pasea Ribeirok, Dani Estrada eskerrean, Aitor Segin aurkituko duenean, keinu egin du Seginek, barrurantz egin du beste behin ere, ongi etorrita laguntxara Andoni Taskon, kontruz orain kontrasoan, arriskua egon baitaiteke, Andoni Taskonek bideratzen du kontrasoa, eskuinean Bake dauka, berarentzat joa baloia, erdirak eta Inigo Bakek, arriskua urrundu du Barakaldoko defentsak. Aukera ona zen, hala ere ez dute baliatu Joseba Etxeberriaren mutilek. Hortxe duzu errepikapena, nolatan gidatu duen baloi hori Andoni Taskonek, gerora Inigo Bakeren erdiraketa ez da honena izan. Beñat Pradosek atzera jokatu du Antxon Jasorekin. Jasok eskerrean Niko Serrano aurkitu duenean, askoari da jokoan sartzen gaurkoan, Niko Serrano atzean utzi du Markel Etxeberria, erdiraketa kontuzarea barruan bakarri baitago Álvaro Núñez, erdiraketa saiakera Núñezek, arrisko ordu dute ala modu ere aldaratzea Núñezi zuertatu zaio, erdiraketa luzea gizon horren oinetara iritzi denean. Keinu teknikoa erakutsi nahian Imanol García Dalbeniz, ez dago faltarik bertan, luze jokatu dute orain Inbongoren bila, Marrasainaren esanetan ez dago jokos kanpokorik.
Inbongo eta Jaso nor baino nor, aurre hartu di orain bikain Antxon Jasok, partida soratu eginda. Erasoan beste bain ere Bilbao Athletic. Barrutik Niko Serrano, Álvaro Núñez presiora etorri eta Ribeiro. Ongi kokatu dira dagoeneko Barakaldoko jokalariak, estatikoan jokatu beharko dute Joseba Etxeberriaren mutilak. García de Albeniz, Diarrarekin jokatu du. Jokoaren ekimena eskuinaldera aldatu du Diarra, kontrola ongi orain Álvaro Núñezek, erdirak eta Núñezek beste binere luze. Kontrolean ongi orain García de Albeniz, erasoan jarraituko du talde zurigorriak, bueltardia emana izan du Andoni Taskonek, area barruan sartu da Andoni Taskon, alare falta adierazi diote gizon horri. Hortxe duzue errepikapena, erdirak eta Serrano kontrolean estu asmatu Álvaro Núñezek, gerora erdirak eta saiakera ongi kokatu zegoen Dani Estrada. Oso erasokor Joseba Etxeberriaren taldea, hala ere zerbait gehiago behar du azken metro horietan. Erdiraketak pilatzen ari da, hala ere estira errematera heltzen ari, eskuan Artola, Esiñego Bakest, Andoni Taskon ere. Andoni Taskon bera zegoenean baloiarekin zelai erdian, baloia berreskuratu duenean Barakaldok. Inbongo, jokoaren ekimena eskerraldera aldatu du Inbongo, Aitor Seginen kontrola, jaurtik eta saiakera Aitor Seginek, zuzenean Barakaldoko zeruroian zaio, jaurtik eta gizon horri. Damu da golegileak argi ikusi du bakarrik zegoen eta ez du birritan pentsatu. Ander Riruk taldekideak bildu berri dituenean ez du atzean jokatu nahi atesainak, baloia Barakaldoko zerura, baloia horren bila Juan Artola, ongi Inigo Bake baloia jizten, Álvaro Núñez protagonista izaten ari da bigarren zati honetan. Pase luze orain Oier Luengok, erdirak eta Niko Serranok, arriskua urrundu du Miguel Gandarak. Asmatu orain García de Albenizek, kontrolean Orpoz jokatu du Niko Serranok, burua gora Beñat Pradosek, atzean bakarrik aurkitu du Oier Luengo, Barakaldoko jokalari guztiak eren zelaian sartundik presioan. Diarra, barrutik jokatu du Artolarekin, pasea atzera Núñezentzat, zelai erdian kokatua Álvaro Núñez, keinu egin du Sondikostarrak, eskerrera jokatu du Beñat Pradosekin, lerroak apurtu nahi Naparra, eskerrean García de Albenizen laguntza dauka, burua gora Beñat Pradosek, lerroak apurtzen jarraitzen du Yusuf Diarra, eskuinean Artolarekin jokatu du, erdirak eta Dani Estraden aurrean, erremate saiakera eskuinez, Niko Serrano ez asmatu, kontuz orain, baloia berreskuratu baitu Diarrak, ongi kontrolean orain Álvaro Núñez erasoan jarraituko du Bilbao Athletic, hala ere Aitor Seginek baloia berreskuratu du. Ez dio baloiak bat ere irauten orain etxeko taldeari, setioak jarraituko du Beñat Prados, barrutik jokatu du Andoni Taskonekin. Tardia eman nahian Andoni Taskon, baloia Santanaren aurrean babestu nahian, falta egin diote Andoni Taskoni, puntu eske gaur erdiari lanetan adri den Andoni Taskon, hala ere baloia jokoan da dagoeneko, baloia loratu du Niko Serrano, ez da iritsiko Andoni Taskon, Rabanillos, segundotxoak marruskatzen. Adi zegoen atesaina, eta jokaldi hori bere eskuetan hil eginda. Luze jokatu du atesainak, baloiarren bila Beñat Prados, ongi bere gorputza baliatuz Barakaldoko jokalaria, kontuz orain, arriskua baitago, aria barruan, eta 3-1 esarri du orain. Inbongok 60. minutuan. Akatz larria orain. Zurigorrien partetik, ariatik oso gertu, aria barruan, Inbongo bakarrik sartu da, hortxe duzue, lapraste egin du Oier Luengok, area barruan sartu da
Inbongo eta aurrelariak ez du parkatu 60. minutuan. 61. minutua Lasesarretik Barakaldok 3, Bilbao Atletikek 1. Sorpresa, Lasesarren favorito argi-argia zen. Bilbao Atletik momentu arte zuri-gorriak atzetik dira markagailuan. Lasaitasun osoz, Barakaldoko jokalariak euren zelaira bueltatzen, 3 gol aukera izan dituzte eta 3 gol egin dituzte. Hori da futbola, jaun Andreok. Bilbao Atletik behin eta berriz erasoan ari da, ez dute azken pausoa ematea lortzen. Barakaldok 3 aukera izan ditu eta 3 ate barrura. Joseba Etxeberriaren taldeak erasoan jarraitzen duenean, Garzia Dalbenizen beste erdiraketa bat, Pitu Donzelek arriskua urrundu du. Kontrola Bularrez ongi Antxon Jasok. Niko Serrano baloiakin, jokoaren ekimena eskuinaldera aldatu nahi du, kontrolean ongi orain Álvaro Núñez, sakonean pasea Juan Artolarentzat, area barruan da Juan Artola, erdiraketa saiakera, Pitu Donzelek adamoduz urrundu duenean, Diarraren jaurtiketak, ala moduz urrundu du arriskua Barakaldoko defentsak. Setioak jarraituko du. Beñat Prados. Jokoaren ekimena eskerraldera aldatu du Beñat Pradosek, kontrolean Niko Serrano. Aurrean bi aurkaiezka, Beñat Pradosekin jokatu du beste behin ere, sakonean pasea Juan Artolarentzat, kontrolean ongi Juan Artola. Serrano arkitu du bakar-bakarrik erdiraketa Niko Serranok, Andoni Taskonen errematea zuzenean, langa gainetik galdu eginda, eta lurrean minartua Dani Estrada geratu da. Begira zelako aurpegia geratu zaion Oier Luengo kapitainari, sorteak bizkarra erakutsi dio kapitainari jokaldi horretan, lapraste egin du. Zorigaitzeko jokaldia Zornotzarrarentzat. Gerora Inbongok ez du parkatu Ander Iruren aurrean. Sorion aurpegiak Barakaldoko jokalarien partetik hortxe dituzue guztiak. Bestaldean Oier Luengoren haserre aurpegia dago. Esan dugu Zorigaitzeko jokaldia izan dela, lapraste egin du eta horrelakoak gertatzen dira. Luze jokatu duenean Niko Serranok baloiarekin zela erdian Andoni Taskon, Luzean saio kontrola Andoni Taskoni. Eta orain gerora falta adierazi diote Aitor Seginen aurrean. Hortxe duzue errepikapena, epaia agertu zegoen, eta falta adierazi dio Andoni Taskoni, bien bitartean Javi Luazesek aldaketa egingo duenean. 22 zenbakiarekin Inbongok utziko du berdegunea, sekulako partida jokatu du aurrelariak, eta bere tokian Obolski zelairatuko da. Hauxe da Barakaldoko golegile nagusia, motzean lortu beharko dute bai Luengok baita Jasok ere. Alare lasaitua hartuko dute Inbongo aulkira doalako. Asenolako partida jokatu duen Barakaldoko aurrelariak. Zernolako gizon puskaden zeinen ongi baliatzen duen bere gorputza, eta horrez gain duela minutu gutxi 3-1 esarri du. Partida ona jokatu da aurrelariak. Eskuinetik erasoan Urkiza, atzera jokatu nahi zuen, alboko sakea behartu du eskuinegaleko jokalariak. Inolako presarik gabe Markel Etxeberria baloia jokoan jartzeko, luze jokatuko du Erandiokoak, bien bitartean aldaketak egingo dituenan Joseba Etxeberriak, aulkira deitu ditu San Bartolome eta Julen Bernaola. Erdiraketa kontu euskal egin baitu. Ander Iruk gerora sortea izan du atezainak. Ez du baloia harrapatu lehen
ukituan, gerora baloiak Riberoren gorputzean eman du, eta alboan geratu zaio atezainari. Ekin Beñat Prados, lerroak apurtu nahian Naparra, Obolski presioan, falta egin diote Beñat Pradosi. Behin lerroak apurtuta, faltak egiten dituzte jokaldiak geratzeko. Eta hor, aulkian ikusten zenituzten, bai Victor San Bartolome, baita Julen Bernaola ere. Indarra nahi du zelai erdirako Joseba Etxeberriak, aulkia mugituko du minutu gutxiren buruan. Eskerrean Niko Serrano, Imanol García Dalbenizekin jokatu du. Jaso, Erlengo kapitaina baloiarekin, baloia eskuinaldera Álvaro Núñezen bila. Jaso baloiarekin, begira non dituen lerroak kokatuak Barakaldok. 11 jokalariak euren zelai barruan sartun da. Imanol laguntza eske, atzera jokatu du Beñat Pradosekin. Keinu egin du Beñat Pradosek. Oso adi orain Niko Serrano, eskuinez erdirak eta buruz urrundu da arriskua Dani Estradak. Dani Estradak berak jokatu du orain Aitor Seinekin, kontuz orain arriskua egon bai daiteke, baloia loratu du Aitor Seinek, baloiaren bila Obolski, adi zegoen orain Oier Luengo, baloia Barakaldoko zerura bidali du Antxon Jasok, kalitate handiz jaitsi nahi zuen baloia Niko Serrano, kalamoduz jaitsi du azkenean. Antxon Jasok gidatuko du beste erasoko jokaldi bat. Niko Serrano zelai erdian, atzera jokatu du Diarrarekin. Presioan Aitor Segin, koputxa ongi baliatuz Diarra, Obolskiren beste falta bat, eta txartela ikusiko du zelairatu berri den aurrelariak. Barkamen eske orain. Obolski, bere burua lurrera bota du, falta argia izan da. Eta minutu gutxiren buruan, txartela ikusi du aurrelariak, bitartean Joseba Etxeberriak aldaketak egin dituenean, Taskonek eta Diarrak utzi dute berdegunea, euren tokian Bernaola eta Victor San Bartolome zelairatu dira. Aukera garkoan Julen Bernaolarentzat, minutu gutxi izan ditu momentura arte erdilariak, gaurko honetan 20 minutu pasatxo izango ditu. Hortxe dituzue berdegunea utzi duten bi jokalariak, eta atzean maskarillas aurpegian Nico Williams. Gaurkoan baja garrantzitsua Joseba Etxeberriaren taldean. Kontu zain, ea zer adierazten duen epaiak Victor epaiarekin isketan lurrean minartuta Barakaldoko jokalari bat. Errepikapena ikusterik dugun, atzetik etorri eta indartsu egin du salto Beñat Pradosek, lurrean minartuta Serrano eta Santana, txartel horia ikusiko du Niko Serranok. Medikuak Santana hartatzen adiren bitartean, Javi Luaces, Pitu Doncel, Markel Etxeberria eta Ribeirorekin isketan. Momentuz partida nahiko kontrolpean dute Barakaldokoek. Hala ere, kontrol hori handiago izatea nahiko du Javi Luacesek. Joseba Etxeberria beste aldaketa bat prestatzen ari direnean. Guruzeta zelairatuko du Elgoibarko jarrak. Esaten ari ginen, Nico Williamsek gaur ezin izan duela jokatu, belauna bihurritu zuen. Iragan eguestenean sustoa izan zen Lezaman entrenamentuan. Hala ere, bere lesioa ez dela batere larria, 3 aste pasa beharko ditu. Zelaitik kanpo sustoan geratu zen Nico Williamsen belaun bihurritua. Nico Williams oso jokalari garrantzitsua da Joseba Etxeberriaren eskeman. Golegile nagusia da, eta
Asistentziak ere gustora banatzen ditu, 7 gol egin ditu aurtengo denboraldian eta 8 asistentzia banatu. Gaur Nico Williams faltan botatzen ari dira bere taldekideak. Hala ere, kalitate izugarria duten jokalariak ditu bere aginduetara. Joseba Etxeberriak aldaketa egingo duenean orain Elgoibarkoak. Niko Serrano kutsiko du berdegunea. Guruzeta zelairatuko da bere tokian. Gazteak iragan astean ere minutuak izan zituen Laredoren aurkako partidan. Gaurkoan 19 minutu pasatxo emango dizkio Joseba Etxeberriak. Esker hegaletik arituko da Guruzeta. Haserre aurpegia Niko Serranoren aurpegian. Ez du partida txarra jokatu Esker hegaleko jokalariak. Hala ere ez du sorte aldea izan gola bilatu duenean. Olskiren kontrol saiakera. Arrisku aurrindu du Luengo, buruzukitu baloi hori Bakek, abantaia guztia Markel Etxeberriarentzat. Baloia babestu nahi zuen Markelek. Ongi berreskuratu du Guruzeta, zela eratu berriak baloia, erasoan orain Bilbao Athletic. Bernaola ari hartzean. Zer egiten duen Julen Bernaolak, baloia eskerraldera bidali du, kontrolaria barruan García Dalbenizek, ala moduz egin du errematea Victor San Bartolomek, mantxo heldu zaio eskuetara Rabanillori. Ongi landu dute erasoko jokaldia orain Joseba Etxeberriaren mutilek. Hala ere ala moduz egin du errematea Victor San Bartolomek. Victorrek berak gidatuko du erasoko jokaldia. Iki Gonzelen falta orain. Eta txartel horia ikusiko du Barakaldoko jokalariak. Hortxe duzuenean errepikapena aria barruan García Dalbenizen erdiraketa eta ematen du askenean bularrez edo egiten duela errematea Victor San Bartolomek. Bere saiakera oso mantxo irten da eta ez dio inolako arazorik sortu Rabanillo atezainari. Urruneko falta, alare baloia area barruan sartuko du Bilbao Athleticek. Bernaolaren sakea Artolanen erremate saiakera. Ribeirok arriskua urrundu du baloia Barakaldoko zerura. Alboko sakea izango du orain alde Bilbao Athleticek. Jokoa etenda Lasesarren pikon lurrean minartuta. Juan Artola eta Inigo Bake kontu eske. Errepikapena ikustirik dugun. Min hartu ahal izan du lurrera erortzeko momentuan Pikonek. Hortxe duzue kapitaina, esperientzia handiko gizona Pikon. Eta bere taldeari oksigeno pixka bat eman ahal badio egingo du. Bernaolak García Dalbeniz eskerran aurkitu duenean, Guruzeta pasea sakonean Imanolentzat, atxera pasea Imanolek, ala modu zurrundu du arriskoa Gandarak. Hala ere Marrasainak adierazi du baloi hori irtenda zegoela. Eta ea ikusterik dugun ematen zuen Barakaldoko jokalari bat lurrean minartua zegoela Gandarasen. Ez du inolako arazorik izango. Eskean ematen du ezet, ez dela irten jokos kanpoko posizioa adierazia zuen Marrasainak. 75. minutua betetzear dagoela Lasesarretik. Gogoratu dezagun Barakaldo 3-1 gaientzen ari dela Bilbao Athleticen aurrean. Julen Bernaola zelai erdian. Burua gora altxadu, Beñat Prados aurkitu du. Parraren kontrola ona, eskerrean García Dalbenizekin jokatu du Beñat Pradosek. Pasea sakonean Guruzetaren bila, García Dalbenizekin jokatu nahi zuen Guruzetak, baloia babestu nahian gaztea. Pasea atzera Pradosen bila, beste erdiraketa bat. Beñat Pradosek, Miguel Gandarak urrundu du arriskoa, bere gorputza baliatu nahian Obolski, adiz zegoen orain. Oier Luengo kapitainak.
Erasoan jarraituko du Joseba Etxeberriaren Bilbao Atletikek. Eskerrez jokoaren ekimena eskuinaldera aldatu nahi zuen Bernaolak, ongi kokatuta zegoen Dani Estrada. Ez du arriskurik hartu nahi izan Rabanillok. Obolski eta Luengo nor baino nor, hala ere luze jokatu du orain Antxon Jasok. Baloia eskuin egalera, buruz jokatu du bere atezainarekin Dani Estradak. Adi zegoen Rabanillo. Eta ongi iritsi da baloi horretara. Taldekideak bildu ditu atezainak. Baloia Barakaldoko zerura. Ongi ukitu du baloi hori buruz-buruzetak. Buruz baita Oier Luengo, galere falta adierazi dio Juan Artolari epaile honak, lurrean minartua beste behin ere Pitu Donzel. Presarik gabe ari dira orain Barakaldoko jokalariak. Lehen esan dugu markagailuan aurretik dira eta orain ahalik eta gutxiago jokatu. Hobe da hori euren interesetarako. Estrategia jokaldia, Gandarak aterako du falta hori, baloia eskerre galera Ribeiroren bila, kontrola Bularrez, erdiraketa Artolak urrundu du buruzetari heldu zaio aldaratzea, zer egiten duen gaztea, kontuz arriskutan sartu baita, Obolskik berreskuratu du baloia area barruan, jaurkiteketa aurrelariak kanpora joan da Obolskiren saiakera hori. Arrisku hartu du Guruzetak, baloia oso toki arriskutsuan berreskuratu du irudietan zenuten gizon horrek, bere eskerkada kanpora joan da gutxigatik. Beñat Pradosek gidatuko duenean beste erasoko jokaldi bat. Eskerretik Imanol García Dalbeniz, barrutik jokatu nahi zuen Guruzetarekin, ongi kokatua beste behin ere Barakaldoko defentsa, Obolskik lehen ukituan aurkitu Durkiza, ongi bueltatu da defentsa lanetara Guruzeta, atesainarekin jokatu du Antxon Jasok, Luengo kapitaina bakarrik, baloiaren bila Julen Bernaola, burua altxaldu Euskarriak, laguntza nahi du, azkenean eskerrera jokatu du Beñat Pradosekin. Egin du Beñat Pradosek, kontrolen ez du asmatu orain Victor San Bartolomek, gerora pasean kale egin du Inigo Bakek, eskerra aldean alboko sake izango du alde Javi Luazesen taldeak. Buruz Aitor Segin, abestu nahian Obolski ez dago faltarik bertan epaiaren esanetara. Beste erasoko jokaldi bat bideratuko du Beñat Pradosek, baloia eskuinaldera, kontrolean ongi orain Álvaro Núñez. Erdiraketa oso loratua, bigarren zutoina iritsita aldaratze luzea Imanol García Dalbenizentzat. Baloia aurkizaren aurrean babestu nahian, alboko sakea behartu du, erasoan jarraituko du Joseba Etxeberriaren taldeak. García Dalbenizek berak jarri du baloia jokoan, Bernaolarekin jokatu du Prado zela erdian. Jokoaren ekimena eskuinaldera aldatu du Beñat Pradosek, kontrolan ongi Núñez, pasea eskerralderantz Bernaolaren bila, pasea sakonen Artola aurkitu nahian, arriskua urrundu dute orain Barakaldoko jokalariek, Obolski eta Jaso. Nor baino nor, oso ongi Naparra, alarestu ongi neurtu, min hartu du gainera. Alboko sakea izango du alde Barakaldok. Hortxe, Obolskiren aukeraren errepikapena, oso toki arriskutsuan galdu du baloia Guruzetak. Obolskiren eskerkada gutxigatik, baina eskuin zutoinetik gertu galdu da. Ongi kontrolean Álvaro Núñez, barrutik jokatu du Pradosekin, presioan orain Barakaldoko jokalariak. Keino egin du Luengok, hiruk ez du arriskurik hartu nahi izan. Luze jokatu du, buruz ukitu du baloia Inigo Bakek. Buruka zuzenean Dani Estrada oinetara, presioan Victor San Bartolome. Luze jokatu du Rabanillok. Erasoan jarraituko du Etxeberriaren taldeak.
Beñat Prados. Baloia etza etengabe izaten ari da zurigorria. Hala ere, momentura arte Rabaninok oso lan gutxi izan du. Hortxe duzue Etxeberria aldaketa egiten. Jaso aulkira, Kortazar zelairatuko du Elgoibarkoak. Ondarruarra iruditan, eta bitartean Ribeiro zelai erdian minartun da. Aldaketak egingo dituenean Javi Luazesek 3 aldaketa prestaturik dauzka. Hala ere, aurretik Ribeiro hartatu beharko dute medikuek. Goñi prestatua dago, Txaber baita, eta beste Agerre da. Alain Ribeiro aulkirako bidean. Ematen du Gerre zelairatuko duela bere tokian Javi Luazesek. Pitu Donzelek ere berde gune utziko du. Bere tokian Goñi zelairatuko da eta Urkiza izango da aulkira doan azken gizona. Txaber sartuko da bere tokian. Ez du taldea ukituko Javi Luazesek. Posizioak baino ez ditu aldatuko. Freskotasuna nahi du partidako azken minutuetan. Luze jokatu duenean Rabanillok. Baloia Barakaldozko zerura, Obolski ukitu baloi hori buruz. Aitor Segin, area barruan sartu daitekenean, jaurtik eta eskuine zutoinera Aitor Seginek. Kontuz erasoan jarraituko baitu Barakaldok, Goñi. Atzera jokatu du Dani Estradarekin. Beste bain ere Goñi, aurrean dauka Oierluengo. Ongi baliatu du gorputza kapitainak. Victor San Bartolomerekin jokatu du, alare sustua dauka gorputzean. Oraindik ere Bilbao Atletikek. Aitor Seginen eskuinka da horrek. Zutoinea aurkitu du, hortxe duzu errepikapena. Obolski ukitu du lehenik eta behin buruz. Baloia eskuinez egin du jaurtik eta Aitor Seginek. Zutoinak baino ez du desbideratu. Laugarren gola litzatekena. Artolaren jaurtik eta saiakera orain. Barakaldoko defentsak desbideratu du. Dani Estradak baloia gainetik kendu berri duenean. Ez du denborarik galtzeke Joseba Etxeberriaren taldeak. Mikel Kortazar. Bernaolarekin jokatu du. Julen Bernaola zelai erdian. Burua altxadu, jokoaren ekimenen askuinaldera aldatu du. Pasea ona izan da. Lenukituan Artola aurkitu du Núñezek. Beste bine Álvaro Núñez erdirak eta Núñezek. Zer den kornerra, ala alboko sakea ematen du, kornerra izango duela alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Goitik gertu Bernaola eta García Albeniz, ematen du azkenean Julen Bernaolak jarriko duela baloia jokoan, ala segindu baloia lehen zutoinera, errematea atzetik etorri eta Inigo Bakek, oso desbideratua joan da. Nahi, ematen du Barakaldoko jokalari batek arazo fisikoak dituela, Beñat Prados ikusten ari garen bitartean. Bikietan arazoak izan ditu Barakaldoko jokalariak. Hala ere, partidan jarraitzeko inolako arazorik ez. Luze jokatuko duenean Rabanillosek. Partidako azken 5 minututan sartuak gara, gogoratu dezagun Barakaldo 3-1 gaientzen ari dela Bilbao Atletiken aurrean. Hau horrela bukatuko balitz, denboraldiko bigarren porrota izango lukete
Joseba Etxeberriaren mutilek 14 jardunaldi daramatzate galdu gabe. Alare oraindik denbora geratzen da aurretik eta jakin badakigu minutu gutxiren buruan partida irauli dezaketela Joseba Etxeberriaren mutilek. Erasoan eskuinaldetik Álvaro Núñez area barruan. Keinu egin du Núñezek eskerrez pasea atzera. Erdiraketa Luengok kale egin du erdiraketa saiakeran kapitainak. Ateko sakia izango du Barakaldok alde. Hortxe duzue, errepikapena aria barruan sartu da García Dalbeniz, ez da iritsi errematera Inigo Bake aldaratzen luzea. Núñezi suertatu zaio, gerora jokaldia ez du ongi bukatu. Oier Luengo kapitainak. Inolako presarik gabe orain Barakaldoko jokalariak. Partida honetan garaipena ezinbestekoa lukete eta momentura arte erantzuten ari dira. Partida eten da beste behin ere Lasesarren, ea nor dagoen lurrean minartua. Kolpe hartu du Bakerekin Gandarak. Eta erdiko atzelaria orain lurrean minartua medikuak hartatzen ari dira. Eskuak aurpegian ditu erdiko atzelariak. Horrez gain segundotxoak marruskatzen ditu. Eta hori nahi du gizon horren taldeak. Azken minutuetan ahalik eta gutxien jokatu ahal izatea. Dagoeneko beste aldaketa bat prestatua dauka. Miguel Gandara alboko marratik kanpora, medikuak hartatzen ari dira. Ere ematen du ez duela arazorik izango partidan jarraitu ahal izateko, bien bitartean Bilbao Athleticek erasoan jarraitzen duenean. Oier Luengo eskuinetik beste behin ere erasoan Álvaro Núñez erdirak eta Sondi Kostarrak. Ez da iritsi errematera Guruzeta, Gandara bera baloiaren bila. Alboko sakea behartu du Bernaolak. García Dalbenizek jarri du baloia jokoan, Guruzetarekin jokatu du. Atzera gazteak, Kortazar. Honek kapitaina aurkitu du, bakarri dago Oier Luengo, Kortazarrekin jokatu du. Ondarruarrak darama baloia, eskerrean García Dalbenizekin jokatu nahi zuen. Kontuz kontrasoa bideratuko baitu Barakaldok. Pasea sakonean seginentzat, ari hartzean Aitorsin gelditu eginda, baloia babestu nahian Obolski. Lurrean minartua aurrelaria, epaia oso gertu zegoen, ez du faltarik adierazi kontraerasoan Bilbao Athletic. Baloia galdu egin dute zurigorriek, Aitor Segin. Lurrean minartua jarraitzen du Obolskik, falta adierazi diote orain Bilbao Athletiki. Jokoa berriz ere etenda Lasesarren. Hortxe duzue errepikapena. Aitor Segin ari hartzean keinu egin du, gerora Obolskirekin jokatu du, eta honek Kortazarren falta eskatzen zuen. Lurrean minartua, minkeinu nabariak ditu aurrelariak, hortxe duzue. Eta gerora falta adierazi dute Barakaldoren alde, eskerrez jarri du baloia jokoan Seginek. Buruz urrundu du arriskoa Kortazarrek. Kontrasoan irten nahi zuen orain Bilbao Athleticek, alare ongi gokatuak zeuden Barakaldoko jokalariak. Ateko sakia izango du alde Bilbao Athleticek, 80. minutua, 80. minutua bete berri denean. Ea zenbateko lusapena ematen duen Aragoitik etorritako epaileak. Julen Bernaola baloia loratu egin du. Bularrez ongi Victor San Bartolome, alare sendo orain Barakaldoko defentsa. Gandarak
Arriskua urrundu dunean, Kortazarrek dauka abantaila guztia, Ondarruarrak gaizki jo du baloia, alare pasea ongi irten zaio. 6 minutu gehiago jokatuko direnean Lasesarren. 86. minutura arte joango gara. Oraindik ere sufritu beharko dute Javi Luazesen mutilek. Komentuz orain Kortazar eta Goñi nor baino nor, atzera jokatu du atezainarekin Kortazarrek, luze Anderriruk. Buruz Bernaola, adi orain beste bain ere Barakaldoko defentsa. Ez dauka inolako denporari galtzeke Bilbao Atletikek. Beñat Prados jokatu nahian bere paseak epaiaren gorputzean jo du. Erasoan jarraituko du Joseba Etxeberriaren taldeak. Baloia jokoan Lasesarren. Julen Bernaola olkien parean. Baloia loratu du García Albenizen bila, ongi kontrolean Gallartakoa. Hala ere, Marrasainak banderatxoa altxata zuen, jokoz kanpoko posizioan zegoen Imanol García de Albeniz. Minutuak aurrera doaz. Eta geroz eta zailagoa da Bilbao Atletikek partida hau irauli ahal izatea. Presarik gabe Rabanillo taldekideak bildu ditu, luze jokatuko du atezainak. Ongi aurreratu da orain Luengo kapitaina baloiaren bila, Victor San Bartolome, Dani Estrada baloia urrundu nahian. Ongi iritsi Txaber laguntzara. Harare, alboko sake izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Artolak jarri du baloia jokoan oso askar. Beñat Prados. Buru altxadu Pradosek pasea. Erditik Artolaren bila, ongi kokatuak zeuden Barakaldoko jokalariak. Obolski baloia betza mantendu nahian, ongi baliatu du bere gorputza Obolskik, alare baloia berreskuratu du Kortazarrek zelai erdian. Guruzeta Artolarekin jokatu du, pasatzen utzi dio baloiari Artolak, Álvaro Núñez. Erdiraketa Sondiko Estarrak. Bigarren lerrotik etorrita beste erdiraketa bat García de Albenizek. Arriskurik gabe orain Bilbao Atletik, alderatze luzea Álvaro Núñez entzat. Beñat Prados, erdiraketa Naparrak. Baloiaren bila Guruzeta, ez dute ongi elkar ulertu Luengok eta Guruzetak, arriskoa urrundu du Barakaldoko defentsak. 2 minutu terdi, 86. minutura heltzeko. Kortazar. Pasea barrutik. Guruzetaren bila, García Albeniz, erdirak eta Gallartakoak. Erasoan jarraituko du Joseba Etxeberriaren taldeak, Bernaolak atzera. Mikel Kortazar. Jokoaren ekimena eskuinaldera datu nahi zuen, Ondarrukoak, oso adibeste bainere Dani Estrada, aldaratze, luzea Goñirentzat. Erasoa bideratzen Goñi, indarrak ja justu antxean bi taldeen partetik. Txaber. Goñirekin jokatu du, presioan orain ahul Bilbao Atletikeko jokariak, Jaurtik eta Goñik. Luengoren gorputzean jo du, baloia mantzu iritsi da hiruren eskuetara. Alare nekean abari da bi taldeetako jokalarien aurpegietan. Bernaolak jokoaren ekimena eskeraldera bideratu nahi zuenean. Gerre eta Guruzeta nor baino nor, alboko sakea izango du alde Barakaldok. Orain aldaketa egingo duenean Javi Luazesek. 18 zenbakiarekin Santanak utziko du berdegunea. Berea izan da berdinketaren gola. Bere tokian aparizio zelairatuko du Javi Luazesek. Airea ematen dio aldaketa honekin Busturiakoak bere taldeari eta eskertuko du. Partida ona jokatuta Alkira Santana, apariziok minutu eskaz izango du gaurkoan. Ongi landu ditu partidako azken minutuak Barakaldok eta baita bere entrenatzaileak ere ongi baliatu ditu. Aldaketak Javi Luazesek bere taldeari airea emateko. Falta adirazi duenean epaiak besoa sukitu du baloi hori
García Dalbenizek. Eta hemen bukatu daiteke partida Jaun Andreok. 10 segundo eskaz 86. minutua betetzeko. Motzean jokatu du Barakaldok. Baloia berreskuatu Bilbao Athletic kalare. Gutxi iraundie Joseba Etxeberriaren mutiei. Baloiak jaurtiketa. Barakaldok. Ateko sakea izango du alde orain Joseba Etxeberriaren. Taldeak hortxe duzuenean Markel Etxeberriaren jaurtiketa saiakera. Kontrolean kale orain. Bernaolak erasoan jarraituko duela ere Bilbao Athleticek. Juan Artola. Partida gehiago lusatuko du epaile jaunak. Zelai erdian Beñat Prados. Buruz, Victor San Bartolome baloia babestu nahian. Inigo Bake. Epaileak txistua jo berri. Duenean sorpresa Lasesarren Bilbao Athleticen. Bolada honak etena aurkitu du Barakaldoren aurrean. Gogoratu dezagun, 11. minutuan Urainek egin duela huts eta batekoa, berdinketa Santanak 17. 33. Seginek 2 eta batekoa, eta azkeneko 3 eta batekoa Inbongok egin du 60. minutuan. Garaipen garrantzitsua Barakaldorentzat. Bilbao Athleticek garaipen eskuratzeko beste aukera bat izango du asteazkenean Leioaren aurka. Guk dagoeneko Jaun Andreok ez daukagu gehiagorako denborarik. Mila esker zuen arretagatik.